Euskal Herria Bilduk esan nahi duen lehen gauza da, pentsatzen dugula Euskal Gizartearen gehiengo zabala bat datorrela gaurko mobilizazioarekin eta haren aldarrikapenarekin. Gehiengo politiko, sindikal eta soziala bat dator gaurko mobilizazioaren leloarekin. Ez Palestinako genozidioari, ez gerrari eta bai bakeari, nazioarteko zuzenbideari eta giza eskubideen errespetuari. Pentsatzen dugu beste behin ere Euskal Herria Palestinaren kontrako genozidioari eta oro har gerraren edapenari ematen ari zaion erantzuna eredugarria izaten ari dela, harrotasunerako motiboa dela, beste behin ere herri hau Euskal Herria historiaren alde zuzenean kokatu da. Gaurkoan, Gernikako bombardaketaren urteurrenaren bezperan, Portugalgo Krabelinen iraultzaren urteurrenean, beste behin ere herri honek mezu argia igorriko dio munduari. Ez genozidioari, ez gerrari, ez imperialismoari, ez autoritarismoari. Eta bai bakeari, bai nazioarteko zuzenbideari, bai gatazken konponbide elkarrizketatuari, eta bereziki bai herrien burujabetza eta autodeterminazio eskubideari. Haien gerrak azkenean herriek eta gehiengo sozial eta langileek ordaintzen dituztelako eta ez dugulako ametituko. Beste behin ere herri honek frogatuko du herri duin eta solidarioa dela. Genozidioak babesten ez dituena eta gerra kriminalen aurrean makurtzen ez dena.